Bueno, hemen dugu ekuazio polinomiko bat, laugarren mailako ekuazio polinomiko bat. Ekuazio mota hauek, ez badira oso bereziak, adibidez bikarratuak edo, beti ebazten dira, berdintzero lortu ondoren, atal batetik bestera pasatu beharrezkoa dira zen elementu guztiak, geratzen bada honen moduko laugarren mailako polinomio bat, polinomio hori deskonposatu. Zeintzu pausu jarratu behar ditugu? Lehenengo, ea bidergi komuni dagoen edo ez. Kasu honetan, badago, zein, isa. Isa bider, isa berriru, ken isa berbi, ken zazpi, isa berri pagatu, ken zazpi isa, ken zei. Berdin zero. Hemen, berdin zero dagoen ez biderkaketa bat, inberko genuke bakoitza berdin zero. Baina, hauze, berdin zero egiterakoan, berriro daukagu, ekuazio bat ez dakiguna ebazten zuzenean. Beraz, jarraitu behar dugu deskonposatzen polinomio hori. Bai? Horren deskonposaketa, hirugarren mailakoa denez, Ruffini bitartez egin behar dugu. Beraz, idazten ditugu koefizienteak, eta gai librearen zatitzailekin aproba ingo dugu. Bat minus bat, bi minus bi, bai horanik. Batea zitzen dugu aproba, bi baja, bi, iru, minus lau, minus amar. Ez da zehatza izaten, beraz, dugu aproba, beste bateaz, minus bateaz. Lortu arte ondarra zero izaten, bale? Minus bat bider bi minus bi, minus bi gehi bat minus bat, minus bat bider minus bat, minus zazpi gehi bat minus zei, bider minus zei, zei, zero moten dago. Bale, ja topa dugu modua deskonpostatzeko polinomio hori. Eta idazten dugu berriro ekuazio osoa, gogoratu hau ere ipini behar dugula, zezarritan jan izaten dugu hori, isa bider, isaken hau, beraz, isa gehi bat, eta hemen dagoen polinomio da bigarren mailako bat, bi isa berbi, ken isa, ken zei, berdin zero. Orain, hiru biderkagai ditugu berdin zero, beraz, biderkagai bakoitza berdin zero eginez lortuko dugu. Eta hiru ekuazioak ebazten badakigune, hasiko gara. Bi isa berbi, ken isa, ken zei, berdin zero, beraz, isa berdin, minus b, plus minus, erro, b berbi, ken lau c, gehi berrou eta sortzi, zati bia, zati lau. Hau da, bat, plus minus zazpi, zati lau. Eta dira, alde batetik bi, eta bestetik minus zei laurden, hau da, minus irubiren. Vale? Beste hau, isa gehi bat berdin zero, isa berdin minus bat, eta beste hau, isa berdin zero. Beraz ditugu ja lau soluzioak. Isa berdin bi, eta isa berdin minus irubiren. Bat, bi, iru, eta lau.